Haupa laguntzu, ongi etorri trintxerako transistorera. Ni, Manbru nahi, eta egun baten garrarazu nahitzen, danon min eta penarako. Bai bueltan hau zeugaz, abenture musikal bateri hasikeri emoteko. Ez etuten hauenari, besarkadan dibet, eta aztoztenari urte askotarako, entzule lagune. Kuarteleko kontrolien neguaz batera, witxita. Zai honetan entzungo zuiena, entsalada sonoro bat izango da. Alde batetik, betiko musike baltza eta rock arratsa okingo zuie, bai bestetik, euskal musikien klasikazuek eta musike tropikala be entzuteko aukeri okingu. Plataforma digitalak eta vinilo analogikuek okingu zentzela die bierda moduen alineteko. Hemon eskue, dardu negugaz, labetik atara barri dugun eta azteko gauzen trintxerako transistorera. Ongitorri dan hori. Adoraban a Yahvé y también adoraban a sus imágenes. Estamos adorando aquellas imágenes extrañas, como dice su palabra. No se harán imágenes extrañas, no se harán imágenes extranjeras que vienen del extranjero. Zuk noren irudize adoraten zu laguntzu. Bakuzu zeure sorginkeizek dediketen zauzen irudirik. Nik, eguzkizeri dako txatonetan egunetan adorazinue. Badiz egunek jan eguko txasartunde dakule geure kalietatik, korputzeko azurretaraino. Hauri delata, ametik ezin badoten eskapabe, asko kengo zanzuien moduen konstituzioko zubiz aprobetxata, neure musikekaz transportako nahi, beste lurralde batxutara gaur. Egun otxonetan, lurralde beru hauet aukeratuko, gorputxeten plateko. Ego Ameriketako oianatan pentsaten hauela botako txuti gaurko partie. Trintxerie soinu amazonikuekaz beteko dazku. Bertako tribu indigenen sustraizetatik urten zan zu genero musikal baten murgultzuko gara gaur. Gaurkuen, Peruko handietatik bajazien musikarizen eta Lima hiriburuen arteko talka sinergitekotik urten zan genero brutal bat ezetuku. Kumbia amazoniko psikodelikue. Kontroleko mandutan beti fidel witxita. Eta ni, Manbru nozuie, frenteko mikrofonotik jota fuego zegoentzat. Ondo txut ez da zuie kontroletik? Venga ba. Venga ba baguz abante. Ongi etorri trintxerara bueltan.
Bueno, zelako mandanke karzu gaur, Manbru? Bai, gaur movimentu egingo. Gaur, gerran, gerratik, eskapazara mentalki, ez da? Bai, transportai nahi, beste leko berua guatxutara, ondin joan ingurun dana da bazie, dana penuri dire, bai, bueno. Bakizu, konstituzioko zubize dalez, neuri bururi lizentzi zemon nahi, leko epelagoetara zuti. Zenbat soldado, edo han gerran dauzela begizek zarratut ezan, etxirongo balekin. Hablan da. Enbedamen ez da no gaitxik pegikan. Bai, amaztuti de balde da eta bakizu. Da gaur hablan izango da Amazonaseko giru okingu? Bai, lelau, kumbia psikodeliko amazonikora jo baino lelau, genero honen aurrekari zen bidu ezetu, ze kumbia psikodeliku irurogoi garren amarkadazkanatan da, irurotamarreko azikeratan emon zan, hau izan zan beran urrezko arue, bai, subgenero hau etorzan kumbia kolombiarran evoluzio bat izan zen. Eta horra gaitxik arrazoia gaitxik, bera soinu kontestualizeteko gehien bat, entzungu kumbia kolombiar tradizionalan kanta bat, osake guazen Karibe kolombiarrera lelago. Bueno, hau kumbia sinagera, zer esan dauen, no? Bai, hori da, kumbia sinagera. Guillermo de Jesús Buitrago, izan zan entzundun kantien sortzaile, bai, berales bestazko enzauien kanta honen coverra. Eta, bai, abestiz Zienaga eskualdien inspira esan, eta hortik beran izena, kumbia Zienagera. Bai, 20. mendien lehen erdien klasiko bat bihurtu zen, kumbian sustrai folklorikuetatik komertzial hauetara inzauelako soinueko lan akordeoiek azeta. Eta ez daizu konturetu bazan, bai, hone hau temi 20. mende azikeran sortu arren, gaur eguneko tekno erremisetara arte heldu den kanta bata, horren adibide Samin DJ da, beran
Hitter tema mitikuaz, eta urrengo kantara salta baino lelau, oza, kumbia gazigidu baino lelau, ia albaztasunein favorie, hori kortetxue topatie, eta kanta originalagaz, haber transportaten batxun ostabere horrek akordeo isoinuek. Listo, akord korti. Venga, dale. Hori soinu, zer, ezetuzu ez da, Hori bai? Ezeune, bai? Engatxu ez da, belarrire? Da ganera, ze ondo transforma dauen, horrongo dizurte batzuk, batetik bestera? Bai, 2006ko teknoko elektroniko kanta entzutetxu beti izan zen, eta hori, samplie zauen, lehen entzundun kumbia zinageran kantako samplie, hartu zauen akordeoien momentu bat, eta aurtik eta zauen samplie. Ya tu sabes. Hori da. Bueno, oin bai, ja sustraidek behin ikusitxe, sustrai kolombianuek, baguz ja kumbia amazonikorantz, eta okin biduz kontuten hiru faktore aipagarri subgenero honen sorreran. Lehenagoko faktorie, eta igual garrantzitsuena, da Perun, 40. hamarkadan, egon zala migrazio interno bat, bertan herrialdien, eta handietatoko probintzitatik eta landaren muetatik populazio asko hirigunietaren zan daitzi. Bizkaien emon zan moduen industrializazioagaz, siderurgietan zelan baserrizetatik eta beste komunidade autonomutatik, irizetarra junzean jenti ez da, fabriketara da altorzorno zera daulakuek. Eta apur berberu hau, pasadan mendeko herrialdien, geure herri zen kontxerberan augiegaz, zelan Extremadura da bestelako komunidade batzutetik, zelan exodo moduko bat, etorzan, fabriketako lan eskaintziri, langilerize emoten. Bardin pasazan, 40. hamarkadan, Perun, eta handietatik, jentie Lima bezalako hiriburu zan. Hori lehenagoko faktore moduen. Bigarren faktorie, kontuten okin bidune da Kolombia da Peru, kolindantik dizela. Herrialdi bidek mugen dauz, orduen muge danatan pasaten da moduen, askotan influentzizek alde batera da bestera duez. Eta kumbia kolombiarra hor epokan, oso popularra zan genero bat, zan kumbia tradizionala. Da hirugarren eta azken faktorie eta subgeneru sortu zauen txispazue, zan mundu mailan internazionalki zer entzuten zan. 1958 urte bueltan, surf musikie eta gitarra elektrikoen efektuek popularrak ziren. Hartel duzen? Bai, eta aurri izan zan holan emon zauen txispazu. Azkanien zelan elektrifik ezauien euren doinue, eta reberra da delaizek nagusi ziren euren doinuetan. Gero perkusinuen sartuntzoien kongak eta bonguek, eta aldiro bajueri sintetazea horak sartute, holan soinu hipnotiko eta jaigirorako inbiteten txun genero bat sortu zaudien. Ze interesgarri ze, Horretik ganean hemen genero oso galduten hau, eta oso interesgarri topaute zantzun dana. Bai, haulan da. Eurek, handietan egoten zanien, eurek musikarizek txitsa deitzuten dan genero bat duten daude, tradizional hau eta bertan handietan emoten dana. Eta, karo, pasazan, eurek txitsa jotetik ero limara duez, eta liman topasa hauien gitarra elektrikuek, eta horrek instrumento danak euren zerrizetan edo euren errizketan,
eta provintzietan ez daubinakokin. Orduen eure bajazienien topasabien horrek instrumentuek, eta mundu mailen joten egon ziena imiteten hasi zien, eta hortik fusinotik urten zan kumbia amazoniko psikodelikue. Jo, eta ganean, hauntxek kontaten zauzela honei pentsaten, hau barizoko esan da hauela askok berbalagun itxeko, horrein hemen euskal komunitate horretan jente asko dagoan gu, eta hauen txukeran igual animeten diese, traduziten ez berbalagun itxen honegaz kantakaz, ez? Honekaz kantakaz, bai, zer zetan errati bete, zeu limak usarala, bai, hamen bizizara horrein, euskal herri eta dingozu, txobitu itxuk erratian zer dauzen imitzen. Bai, zuen lertuten kontestue. Claro. Beste nonos batega saldaue, berbalagun egin, noneri buruz. Bai, aldau egin, bai. Zeuk esan, aurrera guez? Bai, basiko gara, ja genero barrueneko erreferentikaz. Los Mirlos taldigaz asko gara, eurek esan moduen erreferentitiez, eta gaur egun bai, amarkadak pasala ez dago itxi joten, eta euren sonido amazoniko jarriku. Zelan etordazku hau manbru, amazoniko etordazku. Bai. Edo aitazoniko, bai. Selvatiko. Hore txistetxak, ze kartxu horre... Amak edo aitzek. Bai, amazonek kartxu edo aitazonik. Ezin jote elegidu bakizu. Oso guapo hau gitarrik azganera, Bai, horrek oso natural, bai. Bai, pedala kaseta zoten daue, da, bai, elektrifiketa, da, hori, horrekaz efektukaz da soinukaz dolazten denpora zuen. Bai, Los Mirlosen aurretik, euren influentzi zuzena izango zienak, da generon aitzindaririk dauz. Eurek diez Los Destellos, taldia izena okin zauena, eta generuen sortzaileek izan ziren Los Destellos. 1976en, Lima hiriburuen, Enrique Delgado Montesek sortute, Los Destellosek musike peruano tropikalan zauen revoluziona, ze
bera izan zalera doku, gitarra elektriko bat sartun zauena, rock psikodelikoen elementuek agregata kumbia tradizionalari. Aintzindari. Aintzindari, The Pioneer, hori da. Da beran taldie, Los Destellos, eurekin zan ziren hori soinu hibridue fundatzaileek, eta gaur egun txitsa eta kumbia amazoniko moduen, ezetuten duzen generuen, oinarrizek jarri zabinak. Eta bate bat bakarrik ezin nahi les lotu, euren bi kanta asko gustataztez, da eure bizek iminguz segiduen. Lehenago entzungu A Patricia, eta geru hau segiduen entzungu Elsa. Eta ez diez kanta rumbi, soinu amazoniko peruanuen zutabe nagusi bidiez. Bera Enrique Delgado lideran proposamen inovatzaile erakusten dau bertan, zelan erromantizismu eta erritmo selbatikuek fusionaten dauzen. Eta hori gero Los Destellosetik edango zauien, balela entzun duzen Los Mirlosek, eta gero Los Destellos eta gero entzun duzen beste talde danak. Oso ondo, aurrera. Para todas las chicas y chicos, Los Destellos de Enrique Delgado les dedican Patricia. Bailando al compás de Patricia. Bueno. Eta Patricia Neostien, oin Elsa Antzandie.
mirada, mamá, me tiene hipnotizado. Elsa, Elsa, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría si me faltara tu amor. Elsa, Elsa, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría si me faltara tu amor. Ay, nada más como dice, que ya no puedo más. Que siga la cumbia para bailar. Ven, que te vas caminando, que ya no puedo más. Que siga la cumbia para bailar. Zelako rollo kubanue dakon honekantik, ez da? Bai, bako, antzekotasunetako zelako perkusinuen bongukas eta holan, bai, berin bauen eta kanta kubanutan erabiltzen dizenak, bai. Beran abotzak, bai. Bai, zelan kantatzen dago, Claro. bai. Luzetuten. Omara kuruekaz portu ondo eta bai. holan, antxa asko. Bueno, edo marak haunen rollo, bueno, baki esan zune, azkan indiz herrialdirek oso urbil dauzenak, Bai. urre gutezan, da nazte itxena dana, oso guapo, Bai, dana, Latinoamerikako, bai. Bize guztaztez, Patricia eta Elsa. Elsa, bai, emoten dago honek ez da dediketzen bazagoen kantak edo, bai, ez da kontzientzi badan, bai, bat Patriziantzat eta besti Elsantzat, ez da neskalagune badizen edo. Oso, no? Bueno, los destellos eta los mirlos, kumbia amazonikoen talde ikonikoetako bi badizen, urren datozenak generoko talde garrantzitsuenetako bat da. Eta segiten entzuten guzena, euren kantarik ezagunena. Cariñito, kantie, ez da abesti soilbet, kumbia amazionarrean urrezko garaizen ikur bihurtu zan kantie da, eta genero amazonikoen esponente handizenetarikue bihurtu zan, da abestizek mugek gainditu zauzen. Mexiko, Argentina, Chile eta beste herrialde batzutako taldik urrengo kantien kobarrak eta bertxinuken zaudien. Oin gitxi, izatez, Novedades Carmiña, talde galiziarrak beran koberrain zauen, euren 2016ko Campeones del Mundo diskuen. Zuoko ez danakaz, Los Hijos del Sol handizen Cariñito.
último que botan de la cantina. Oso guapo, Mambruk ekarten dozkuna, trintzeratzik aspaldi eskapadatxo burue Amazonesera. Eta ze, guapo, zenik hau karinito hau, Campeones del Mundo, Novedades Carmiñako kantarik bakizen gustaten, bai, diskorretatik asko gustaten zandazten kantizan. Eta uste tokin okintze eta oso guapo, hau tantie. ¿Por qué te llaman el acerrín, Ángel Aníbal? Porque soy lo último que botan de la cantina. Ez dakiz itxera zuten honek, Eso, nepe parranderuti, ez da, ikusten da zelan musikalmente kanta bikain bet joarren be, parranden inguruko komedie bezalan sartoten daudien, Los Hijos del Solek. Berez alegridan kanta doinu baten, erritmuri be txistiek txertatute, osea, que amarreko temazue. Bai. Aurrera. Bai, bagada guzurren gugaz, bera Raúl Llenera Vázquez da, Ranil izen artistiko egaz ezegun haue, 1958 deizozan Iquitos herri zen, bera bekumbia amazoniko psikodelikuen aitzindari batelez dau kontsiderata, eta Ranilek be erritmo tropikalak, roka, surfe eta psikodelikegaz nazta zeuen, soinu bakar bat sortute. Eta generuen soinuri beran definizinue aportatxon idu eta margarren amarkada zikeratan. Eta beran kantie entzungo neoin segizen, haber ondo badinaten, la turuktia da. Turuktia. Parkatu. Turuktia. Ranil.
salero zue, hau kantatxue. Bai, Ranil. Da inguazen generuen beste talde ikoniko bategaz. Juaneko Izukombo! Entzungun kantie, ya se ha muerto mi abuelo da, mi bederatzen da idota emeretxizen argitaratu zan, da kumbia amazonikuen abesti famosunaz dugu bat da, lehengo kariñitoaz batera. Abestize, anekdota batetik sortu zan. Bandie, biren egon zala, Juaneko taldeburuek lagun bet doluz dantzitze ikusi zauen, beran haitzen eriotzagaitik. Eta hori kontakeran, beran taldekide izan Wilindro Kazike koristie, izpirein zauen, eta Juaneko teklau bategaz lagunduten, hotelien improvise zauen kantie, dinola, ya se ha muerto mi abuelo, ay, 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 ya se ha muerto mi abuelo, ay, ay, ay. Eta horregaz estribioaz, hasi ziren teklaue doten eta soinuek, eta hortik atazauen, momentuen improvise eta urren entzutera guzen kantie. Ez dago zelako da, juentie, atxitxe itzen datxo, eta aurtik behataten da bie, humore zati bet, eta aurrera etxeko bizimodue, hori, zoiontasune edo kantak edo zer da. Bai, ze honepe oitxure moduen, Mexiko moduen, Amazionako zeizetan bedo bai, San Juanatan bereziki, jentiek dantzan ospatuten dago eta ez negarrez, bizitzien eta erizotzan ikuspegi alai dauet isladatuz. Da kanta hau horretan ospakizunetan handik aurrera ezinbesteko bat bihurtu zen, galako hori eriotzari alde alaibet emotie. Guazen, irriketan nago. Guazen, ya se ha muerto mi abuelo, Juaneko Izukombo.
abuela, ya se ha muerto mi abuela, comiendo suri, comiendo suri, ole lolay, le lole, ole lolay, le lole, ole lolay, le lola, ole lolay, le lola, ole lolay, le lole, ole lolay, le lole, ole lolay, le lola, ole lolay, le lola. Bueno, zelan jundazku gaur Mambrú, beran trintxeratik eskapada konzeptualki Amazona zer arte. Zelan eitzen zu onarek gauzipa? Ba, ulan, begire zarratute, hotxatik eskapaten, leko epelau batera. Bai, gerratik eskapateko ez da biak eskusa, ezta? Ez, edo zein eskuzio dona eskapateko bai. Vale, amigo, zegaz egiku. Ba, oin zuoko ez danakaz, aurkezpenik bierrez dauen kanta bat. Los ilusionistas Colegia Los Pechue. Y tu carita de coqueta, colegiala de mi amor. Tú sonríes sin pensar que al mirarte, solo por ti estoy sufriendo, colegiala de mi amor. Colegiala linda, colegiala, colegiala no sea tan coqueta, colegiala ven dime que sí. Pensar que al mirarte, solo por ti estoy sufriendo, colegiala de mi amor. Colegiala, colegiala, colegiala linda, colegiala, colegiala no sea tan coqueta, colegiala ven dime que sí. Colegiala, colegiala, colegiala linda, colegiala, colegiala no sea tan coqueta, colegiala ven dime que sí. Colegiala linda, colegiala, colegiala no sea tan coqueta, colegiala ven dime que sí. Colegiala, colegiala, colegiala linda, colegiala, colegiala no sea tan coqueta, colegiala ven dime que sí. Bueno, kantie politxe, letri ez daitxe gaur egun hau ulertuko basandan, Mambrú? Ez, Ez daitxe.
zer zauz insinueten, Wichita Lineman? Ja, zeri buruz du, azkanien, bueno, ez da itxe badan, kolegia asko entzuten otenik izon, heldu baten hauetan, ez da itxe, ez da oso etikue, no? Rollo 15 años tiene mi amor, duo dinamikona, hortik zuez, ez da? Bai, hortik nuen, apurtzu ez da itxe. Kantie politxe, bai, kantie zitatu izan zan, bai. Eta inbeste artistekin jauie, genero ezberdinetan, da bai, da aurra gaitxik, txitxa, kumbia psikodeliko amazonikoen beran leku dagonek kantiek, bai, bueno. Bueno, Lolita pelikuli behar dago, eta inork ez daue kantzela, ose. Bai, aurra gaitxik, letra danak ikusten bazu zen, bueno. Letra diez. Interpretazioa aldatera, bai. Oso, ondo. Politxo mondosku hamen denporie, gaur ez daten esperako zan, kargo zen zula horriko olako ritmo gozuek. Hamen, ezu ikusi jantxan egon gara bizok, Bai, eskonek honera ino ez aurretera emoten txugon biti, ez da? Moiteko ja ingurue, bai. Azken txampara ingu? Bai, azken kantie daku hor, parrien urteteko, eta azken kantien txuteko palomitek atara biduz. Peruko handietako pelikule bat ikustera edungo gabinen moduen urrengo kantie, Popcorn andino kantie da, eta taldie Txitxa Libre. Azikeratan haitzeetu du lez, Txitxa handietan joten dan musikie da, eta kumbia amazoniko sortu zanien, termino hau, genero barruen sustraizeri referentzia hitzeko ere biltzen da, Txitxa. Musikale aldetik, nota berezi da joten dizelako, eta tematiki ebe espiritual hau izaten dalako. Adibidez, regizen zelan genero barruen roots rigi azpi genero dau, aurre gazaldu enzimile. Kumbia amazoniko psikodeliku barruen txitxa daue, bai holan sustraizetara hau, urre hau dauena, handietara urri hau. Así que bago ez, palomitekaz orduen, seguru bateri baino gehi jauri zonako txuela honek kantiek, lehenko kolegiala moduen ospetsu edata.
chicha de maíz con cancha, popcorn and vino. Chicha, chicha de mora y cancha, cancha de maíz. Chicha, chicha de maíz con cancha, popcorn and vino. 20, 30, 40, 50, 60. Itxa, emai, kakatxa pentsaleik besaten dauela, hor, momento baten. Itxa, kakatxa. Esela, Chicha. Chicha de maíz. chicha de maíz, no? Bai, De maíz. chicha de maíz. Bai. Eta hau kantina atxien entzuten da. Moten dau merkau baten edo dauzela, soka Bai. baten. Bai, Ez da itxe subasta bat badan edo, bai hor dauz presio kuotaten. bai, hau benti esatilez edo hor... Bai, hori da. Kofradizen, Bai, hemen bermeone subastitxe kofradizen. zena, bai, bai. Bera chicha de maíz saltxien edo... Izan lehi, bai, bitu, onda ikusitxe. Bai, justo, nik, hori min bada bien. Bai, da, un momento batean da chicha, bai, kakatxa be esaten da bila. Bakizu horren izkuntzi, gero askanin bermiotarra deneko danatatik agertuten dalez. Da, bueno, eskerrik asko, manbru, trintxera tikotatik Beti da placer bat, ona partide ekartie. Bai, da eskapadatxu, buru eskapadatxu Amazonasera, eta ni pilo bat eskertuten dut. Bai, espero asko gustati, gaurko parte amazonikue. Bai, asko gusta, asko. Eta zer, noiz buelta bidatzu burue ostabe gerrako asuntutara bakizu, edo nio ez dakizu? Hamtxe, ja bitu, listo, akaba gaia denporie, begitek iritxoko ordue, oseak esan dute moduen, espero gaurko parte amazonikue asko guzti izana, kanpotik zabiltzienak asko aprobetxa zubizen aitzakizegaz eskapa bazuien, eta urrengo trintxeran ikusko gara. Ogua, mesie. Venga, huitxi, urrengo arte. Edo honek esango esan dagoinez, hasta luego. Edo zelan esango esan dagoinez. Compadre, compadre, hasta luego. Gero arte txude. Hala, agur, ondo segi. Venga, urrengo arte.